Edorta, ze leku ederra, ze pozik gauzen danok, hemen leku honetan zeuaz berba egiten egotie, Nikole eta Sabinori buruz, besteak beste, zer daukagun horratzien? Bai, egia San Antonio ermita hori Nikoleren aitak eraiki zuen, Sabinok ere parte hartu zuelakoan nago, eta hor eskondu ziren, 1909ko otsailaren 2an, Sabino gaizorik zegoen, eskutuan eskondu ziren, Sabinok esan zuen bezala etzuelako nahi, etor zitezen ikustera nola eskontzen zen Bilboko senyorito bat, baserritar humil batekin. Bilboko senyorito bat, eizar etortzen zena paraje hauetara, eta Nikolasa bertokue, Nikole bertokue? Bai, hau da behar dugun mapa, Sabino Arana izan etorten zen, Bilboko asko bezala kanala alde horretara, basurdetan batez ere harta dira, gero errez zeukan ona igarotzea, hor ikusten dugun leku horretan zegoen Abina, izeneko etxauntza edo baserri hori ez da? Baserri etxe hori, baserri kontzeptu apur bat hemen itsasoa ere bat zegoen, eta ostatua, eta taberna ostatua. Eta hor ostatu hartu zuen Sabinok denpora batez, eta horko alabak ezagututa 4 ziren, azkenean 1909ko otsailean esaten dugun legez eskondu egin ziren hemen, eta 3. urtean, 1903an, jakina den moduan, azaroan, 25ean, Sabino hil egin zen, gaixotasun mingarri, larri eta guztiz ikaragarri baten argi dago. Bueno, zemat kontu, ditugu oraindik berba egiteko, norretorriko da? Liburuari buruz geuaz berbetan bebai? Bai, Jurre, ugarte gonbidatu dugu, Jurrerekin lan egin nuelako Goenkalen, denbora batez, eta gero, segitu dugu, elkar ikusten, noizean behin, tarteka hitz egiten dugu, eta gonbidatu egin ninduen, berak orain Tolosako irakurleen taldea gidatzen duta, liburu irakurri zuen, gonbidatu ninduen, eta gonbidatu dut. Bera ere idazlea da, eta egin dituen liburu biak nietzat liburu ederrak dira. 13 urteko neskatoa zen Nikolasa ermita hura eraikitzen amaitu zutenean. Egunen batean, bertan ezkondu behar zuenik, ez da susmorik txikiena ere artean. Edorta, liburu ederra esango lehenengo azaletik, bai izenburua, da bai argazkia be bai. Izenburua Sabinek Nikoleri egindako gutunetatik hartuta dago, horren antologia egin du liburuan, gutun bakoitzean laro eta hainbat dire gutun esaten zion hau edo bestea maitia ez dakiz zer, eta Nikole bizotzekua, hori hautatu nuen. Argazkia, gorde diren argazki gutxietakoa da, ezkontza aurreko egunetan egina da. Ez dakit hori Loiolakoa da, ala beste aurrik ikusten da, oizen moduan garaiaretan, argazki hori ezaguna da, hori da traizio nagusia liburu honetan kontatzen dena emakumea desagertuta dago. Eta oso gutxik dakite nik ere, harrituta jakinuen, Sabinoren irudi hori ezkontzako argazki horretakoa dela, eta bera miresmenez dago begira emaztegaiari, emaztegaia oso ondo apaindurik dago. Berak lagundu zion emazteari ezkontzako jantziak eta hautatzen. Hori da zala eta titulua bai. Titulua, izenburua esan duguna, Nikole bizotzekue, horrek erakusten du, Sabinoarenaren beste alde bat bebai, guztiz ez ezaguna dana guretzat. Bai, maitasun gutunak, maitasunezkoak, esango nukeni, interneten dagoz, kontsultagai, liburu ere argitaratuta dago, Joseba Gerrezkoenagak atera zituen gutunok meritu handiz, kostatuta, eta hor ikusten da Sabino Arana aragizkoa, Sabino Arana gizona, emaztea ere, eta kontatzen dituen gauzak esate baterako, Nikolek aborto 2 izan zituen, Sabinorekin nik irakurrita 3 ere esango nuke, ikusten da gero orain ahaldundu esaten da, enpoderatu eta hori, emakumearen prozesu hori, azken batean gizona
gainetik zegoen Bilboko senyoritoa esaten zen moduan. Mespresurik gabe dinot eta bera baserritarra hemengoa, orkoa, 25 urtekin eskondua, gaztelania azkazik etzekiena, eta ikusten da zelan doan emakumea bere autonomia erakusten Sabino kartzelan bigarrenez dagoenean ez du bizitan joan nahi. Eta ez zaio joango. Eta Sabino nolabait negar egiten dio eta ikusten da hor haragizko maitasun bat dagoela. Eta maitasun horren ondorioz. Eta ze gaixotasun pairatu zuen Sabinok, ze liburuan kontatzen dut eta gutunetan. Dena utzi zion Nikoleri, ez hemen ikusten dugun guzti hau. Karo, historia guzti hau, edortat testuinguruan jarri behar dalako, bai garaiko testuinguruan, bai eurek bizi izan zutena pertsonalki be bai, 3 urte egongo dira eskondute, oso eskuntza laburre, alardunduko da gaixotasun bat, senarrak zaindu beharko du be bai. Bai, senarra zelan zaindu zuen, nik liburu honetan, batzuetan negar egin dut, ze behin eta gerota nagusiago edo zarrago gogoratzen naiz emakumeekin, etxekoekin eta herrikoekin. Honek garbitzen zituen Sabinorenak, eta honek bazekien zer zegoen, eta lagun bati Sabino Aranak berak idatzi zion moduan, orain badakizu zer den hau, goizero, odola eta gernua pijametan. Hori guzti hori emakumeak zeraman. Eta bera arduratzen zen, eta ez zion jende bati sartzen zaintzen zuen atea. Eta azkenengo egunetan Sabino guziaren ondorengo, oinordeko egin zuen, ez da. Erabaki gogorra, eskontza ere egin zutena hemen eskontza hippie hori, 1900ko otsailaren 2an bera gaixorik zegoela, inork ezer jakin gabe, ez da familiak ere. Gizarte oso bati egin zion aurre Sabino Arana Goirik emakume honengatik. Batzuek esan dute, bere ideologiak agintzen zion baserritar hori izatearren, lagunok, eta non dago haragia, non dago gizon gaztea 38 urtekoa, non dago emakumearen edertasuna, ikusten da, kartzelako fitzan, ematzen dira, ze kartzelatu egin zuten, Nikolas Atxika Allenderen ezaugarriak, emakume bere garairako nahiko altua zen, 1,62, begi ilunak, beltzarana, eta Sabino kartzelatik esaten dio. Badakit eguzkitan eta ibilten zarela. Ez dit ajola, ez dit ardura, zu beltzaran egotea. Pentsaz, orduan beltzaran emakume langileak egoten ziren. Zebalden Austerlitz liburua irakurri dut duela gutxi, eta erran nuke liburu zoragarria dela. Liburu bitzia, oso originala, ez da biografia bat, ez da eleberria, ez da historia liburua, edo esan daiteke hori guztia dela, nahazia. Liburuan kontatzen da Jack Austerlitzen historia, bere historia simplea da, edo ume zelarik bere identitatea ostu zioten, eta gero liburuaren narratzailea topatuko dut Europako geltoki batean. Geltoki horretan hasiko dira elkarrizketa bat, elkarrizketa luze bat. Elkarrizketa hori luzatuko da hainbat enkontru desberdinetan eta hainbat zeharkako elkarrizketetan mintzatuko dira Austerlitzen jatorriaz. Jatorri hori, identitate hori holokaustorekin lotuta dago, eta liburuaren ardatz nagusia esan dezakegu bigarren gerla dela, munduko bigarren gerla dela. Autorea bera alemana da, eta Alemaniatik ez egin zuen aitarekin izan zuen gatazkaren ondorioz. Gatazka hori galdera batean oinarrituta dago,
zer egin zenun zuk gerla garaia. Estiloaren aldetik, erran dugun bezala, estilo zaila da, esaldiak luzeak dira eta bata bestearen ondotik ateatzen dira, eta sarritan ematen du ez duzula astirik irakurtzen jarraitzeko. Baina, bueno, azkenean badagoela halako urazpiko ur korronte bat irakurlea eramaten duena eta ondo irakurtzen da. Alde horretatik, aipatu egin behar da itzulpena, Idoia Santamariarena, eta naiz eta liburua hain zaila izan, azkenean euskararen bertsioa erraz irakurtzen da eta eskertzekoa da. Beraz, liburu zoragarria, gomendagarria eta plazer handia izan da. 20. mende hasiera hori, edorta ze garrantzitsue, mende hasiera alderdi nazionalista bat EAJ sortzen danien, Sabino Aranak berak. 37. urtean atxiloketa horrekin, Nikole guztiz desagerra arazten duen kontua izango da, gerra zibil baten testu inguruan. Ikaragarria da, pelikula baterako moten duenek danak, zergaitik ahaztu emakume hau gerra ostean motibo asko. Benetan zekitenak, hemen bizirik zirenak, isilek ziren. Isilik. Beste batzu lurpean fusilatuak. Eta gero, politikan ibili zirenak, arruntenak ere, erbestean. Edo zer esan zitekeen emakumeari buruz. Noiz, hil zen, 1951 ez da, noiz hasi ziren emakume honi buruzko astakeriak esaten hori norekin eskondu zen eta seme alabak izan zituela eta Sabino Arana impotentea zela eta guzti hori. 70. urtearen inguruan, ez da? Dana dela guztiz bizkor zabaldu zen hori eta inor etzen arduratu emakume ezagutzeaz. Azteko, sukarrietan hil baldin bazen, eta ni joan nintzen, handago eriotzagiria. Eta eriotzagiri guztietan bezala, noren alarguna zen, alarguna baldin bazen, bitan alargundua eta seme alabari gabekoa. Hor dago, inor ez zen joan, eta ez da joan. Prozesu politikoa emakumearena, ez du inork begiratu du ni neuk. Topatu ditut gauzak, engantzatu edo harrapatu egin hauelako emakume honen historiak. Bestalde batetik, emakume guztiz arrunta, baina meritu handi batekin. Birritan alargunduta, jakin zuen arestik esan zuen moduan basurtoko emakume potrodunak, definitu zuen, jakin zuen, bere bularrengatik edo dena bere gain hartzen, aizparen bizitza ere, haren umeenak asko eta aurrera egiten. Baserritar bizi moduan, ostatuarekin, zerarekin, jakin izan zuen eta bizi izan zen. Jakin izan zuen tratuak egiten, bere jabetzetako batzuk saltzen sotari, sotak hori eraiki zuen, gero Bilboko aurrezki kutzak erosi zion, tratua egin zuen emakumeak horrekin, jakin izan zuen Sabino Arana Goirik, amestu zuen itsaso etxea txaleta eraikitzen, hemen txaleta esaten zioten, eta gainera, txaleteko kristalak zuri gorri orlegi ziren. Ikurrinaren koloreak, berak beti eraman zuen hori bihotzean. Nolabait, Sabinok konbentzitu egin zuen emakumea, bere ideiekin. Omenaldi egin zioten emakumeari 1935 hemen orain gauden lekuan. Hor ikusten dugun ofita zer hori, ofita geologikoki hitz eginda, horren aurrean liburuan dago argazki. Emakume abertzalen batzarra? Batza bai, behar bada horrek egin zion, 1935 ez dakigu, kontestu politikoan batzuek berreskuratu egin zuten maisuarekin bizi izan zen emakumea, ark belarrira hitz egin ziona, lastandu egin zuena, azken hitzak esan zizkion emakumea, bere Nikole bizotzegua.
Momentu baten edorta egile moduen, suposatzen dut, hemen gauza asko dauzelako egiteko, bat berreskuratu bere figura, izena garbitu, apurtxu esaten gauzena, bazterketa horretatik errekuperatu, bai, pertsonalki, dinot, bizun arteko harremana oso estua izango dalako, baina emakumea... Zein justizia emakume honekin, ez da? Emakumea izan zen, Sabinorekin izan zuena, bizitzako parte bat izan zen, eragin izan zion, beste gizon batekin ere eskondu zen, Eugenio Alegriarekin. Zama hori kentzeko, eskondu zen bigarren gizonarekin? Behar bada, ez dakigu Luis gainean izaten ote zuen, jakina seme alabarik edo umerik nahi zuen artean gaizen, seguruenik gaizen. Hainbat arrazoi egon zitezken garaian eskontza nola bait, eskondu gabea, bakizu, eta gizona gazteagoa zen. Motiboak asko dira, pentsatu behar dugu humanitatea hemen gaudela, gure aurrekoak ere haragiaren aldarria eta gogoa eta pasinoa, eta lako sentimenduak izan dituztelako, eta beste premia batzu buruan, eta kalkuluak, eskondu ez eskondu, zertarako, bakarrik bizi, gizona, auta bestea. Bigarren ez eskondu zenean, Begoñan eskondu zen. Oda, lehengoan, hemen, lehengo eskontza hipia Bizkaian. Ermita honetan, eta 1910 han Begoñan. Eta senarra, bigarrena, gripe espainola jota hil zen, esan zena gripe espainola, beste COVID bat, horre Asturias zen. Lotura hori egiten da, liburuan bebai, itxialdi horretan ez dagoaz ezinelako, presente zauz, liburuen bebai, edorta? Bai, ni presente nagoz, liburu hau, azteko eta behin, nire egunerokoa izan zen. Gero eguneroko hori, kimatu egin behar izan du, parte asko kendu, eta nire egunerokoan eta pandemiaren bilakaeran sartu nuen emakumearen historia. Horregatik liburua eta gero pandemia zera itxialdia edo txaldia amaituta artxiboetara eta joaten hasi nintzen, eta bai, nire parte handi bat dago liburuan. Mariano Rolando, idazle eta poetaren aristas, Buenos Aireseko argitaletxe xume batek, txiki batek argitaratu du, iaz argitaratu zuen, eta liburu honetan hainbat bidaia egiten ditu idazleak Europako ertzetara. Groenlandiara joaten da, Feroe-irletara, Bretainiara, hainbat leku ezagutzen ditu, eta Europako oso ikuspegi berezia ematen du, ikuspegi iluna batzuetan, baina oso berezia da ikustea Europatik, Argentinako idazle batek eta bidaiari batek nola ikusten duen Europa eta hain zuzen ere Europako ertz horiek. Asko, ez dakit liburu bedenkatua izanik, liburu madarikatua ere bada Biblia, ze daukagu halako harreman oso psikiatriko bat erlijioarekin, eta jangoikoengan sinisten ez dugunok edo jangoikoarengan daukagu askotan atzera ematen digute erlijio liburu norabait esan da. Eta Biblia da liburu apasionante bat, nik oraindik bere osotasunean irakurri ez dudana, baina irakurriko nuen ez dakit, erdia baino gehiago, eta topatu ditut hor poesia zoragarria, kantuak, eta bizi dugun kultura ulertzeko tresna oso eraginkor bat. Kariño handiz gogoratzen dut, Julen Gabiriaren Hangoitik itsasoa ikusten da. Askotan aipatu dut, izan zen gazte literatura irakurtzetik, helduen literatura irakurtzerako, zubi, trantsizio horretan, 15 urterekin edo, irakurri nuen, eta akordatzen naiz hasieran kosta egin zitzaidala, baina gero hartu nion gustu handia, eta akordatzen naiz esaldi bakoitza, sentitzen ditula karamelu bat bezala, esaldi bakoitzarekin gozatzen nuen. Bai, kariño handia diot liburu horri. Libek pentsatu zuen olantxe heltzen direla gauzak mundu honetan, ustekabean, Karibe bera heldu zen moduan, ermail eta kutxa handi batean. Bakoitzari dagokiona, Nikole berreskuratzen saiatuko gara liburuan, edorta, eta emakumei esker emakume bat
aztura horretatik aterako dugu, emakumei esker jaso duzu historia guztia bebai, emakumei esker gorde da. Nor izan zen bebai, emakume batek idatzia izatea liburua gustatuko litzaizukela esan zenuen? Bai, enuen lortu. Ibili nintzen jendeari emakume batzuei neukana erakusten eta ziren interesatu aurriritzi batek esan zidana. Sabino Aranaren emaztea, zertarako, nola bortzatzen zuen jakiteko, ematen zuen bortzatu edo, egin behar zuela, zelanbait, haren ideologiaren proiekzioa. Ez zuten hartu, azkenean nuek egin dut. Jurre Ugarte, eta gustura irakurri dugu. Bai, oso, nik behintzat, bai, eta onartu behar dut nik ere aurre iritziak nituela liburua irakurtzen hasi baino lehen. Egia esan, esatezu Nikole, 2008an gaude, en fin, Sabino Arana, ea. Aldi berean, jakin mina neukan, edortak zer idatzi otezun ari buruz, ez? Emakume ikusezin eta ez ezagun honi buruz. Eta aldi berean, nik onartu behar dut, Sabino Aranari buruz nik nekiena liburu hau irakurri arte, zala mitoaren alde, mitologikoa, historikoa, ez? Besterik ez. Eta orduan, irakurketa honek gauz asko erakutsi dizkit, ari buruz, eta zer esanik ez, bere emaztea zen ari buruz, ez? Ejango nuke, naiz garaia ez den baita ezpada egokiena horrentzat, mementuz, baina Alderdi Komunistaren manifestua, Marx eta Engelsek idatzia 28an, zinez aktualitatezkoa delako, segitzen duelako, beraz hori irakurriko nuke albezain publiko zabal baten aurrean. Hortzaroko goitzapen bat izanen da, baina ejango nuke frantsesez idatzia zen, eta izen zen Parole de Poilu, eta ziren horako gutunak eta testigantzak lehen gerla mundial garaiekoak, nun ikusten ziren piskat gerlaren ejeritate gordina eta sustut piskat zentsurarik gabekoa batzuetan. Beraz hori ejango nuke, Parole de Poilu liburua. Pertsonalki aberastu nahuena azken garaietan hor ere frantsesez idatzitakoa eta irakurri dut frantsesez orduan, eta itzen da Famine eta Transformation Agricole en URSS, beraz Sovietar Batasunean piskat esuntatzen duena Ukrainako goxetearen mitoa molde zientifiko batean, Mark Toge idazlearena da, eta zinez gomendagarria, ikaragarria eta ikerketa zientifiko biziki sakon bat, beraz horrek aberastu nahu azken garai horietan gehien bat. Komunikazioa lantzeko edo gehiago garba ulertzeko komunikazioa ejango nuke lehenengo Chien de Garde liburua 1957an idatzia izan zen. Eguneratua izan da film baten bidez 2005an, baina Serge Halimi idazlearena da eta kondatzen du komunikabide eta ere gehiago enpresalari mundu ekonomiko eta politikoaren arteko kolusioa, beraz komunikazioa ulertzeko ene ustez batez ere aipatzen baitugu. Guk egiten dugun lana ere telebistan hori gomendatuko nuke. Faltan bota bebai, gutunak alde batekuek. Sabinok Nikoleri idatzitakoak badaude, baina Nikolek Sabinori idatzitakoak ez, da guzti irakurriko genituen horiek be. Bai, eta hori nik uste hori bai dela esanguratsua ez. Nolatan gorde diren Sabinoren gutunak eta ez Nikolerenak, ez? Eta liburuaren hasieratik zaude, bai. Nikole nun dago, ez? Bere ahotsa entzun nahi dut. Eta Sabino Aranaren bitartez iriste zaigu bere ahotsa eta Nikoleren figura Sabino Aranaren gutunen bitartez eraikitzen dugu, ez? Orduan, hoi alde batetik interesgarria da oso, ez? Imaginatzen dugulako zer harremana zeukaten, zuzenean irudikatu aldugu, ez? Bestearen ahotsa ez dago, baino Sabinok esaten diona bai, ez? Eta hor, mitoaren, gizonezko mito horren alde ez ezaguna eta humanoa, ez? Erakusten zaigu, ez? Eta oso interesgarria, ze hor ikusten dugu, ataletako batek dioen moduan Arana in love.
Eta hori orain arte nik behintzat, ba ez nuen inon irakurri eta ez neukan horren berri, ez? Baina egia da beste kontu bat, beste kuku batek joko lukeela Nikoleren gutunak izan bagenitu, ez? Eta hor oso interesgarria izango zen ikustea garai hartako emakume baten ahotsa, gaur egun mitoa den gizonaren alboan, ez? Eta baita ere eske hor, aztegia liburu hontaz hitz egiten eta emakume hau, baserritar bat eramantzutena Bilboko komentu batera señorita bihurtzera, ez? Abandoko gizonezko familia haundi bateko gizonezko batekin ezkontzera zijoan emakume hori señorita bihurtu behar zuten bai ala bai, gaztelaniaz ikasi behar zuen, asko dago, ez? Eta oso interesgarria izango litzateke, Nikoleren beraren ahotsa izan bagenu, ez? Bai, aldaketa hori, Nikolek nola bizi izan zuen, aldaketa edo proposatzen dan bide hori egitea, eta gero euren arteko harreman pertsonala, iruditzen zait, sasoiko intelektuala, zalantza barik. Niretzat badago beste alderdi bat misteriotsua, ze hor 3 urte izan ziren, eta Nikolek Sabinorentzat segitu zuen bizi izaten. Planteatuko dizuet, 1910ean ezkondu zen Eugeniorekin. Eugenio kapitaina zen itsasoan zebilen. Alargundu ondoren, bere etxea egin zuen hemen, segitu zuen bizi izaten, jakin izan zuen lur zailak eta saltzen hau eta beste egiten. Gerran agertzen da berriro, gerraurrean, hemengo ekitaldian, gero gerran bertan ikusten da emakume atxilotua, beraz ikusten dugu nolabait fama bat bazuela herrian, fastistekola salatu zuten edo eskuindarrek, Sabino Aranen alarguna gorde zuen, baina Aranon, ura Nikola azken arte zaindu zuen emakumeak, Carmen Aizpuruak, Ugaldek, gorde zituen Nikolek gordetako Sabinoren gauzak. Alegia, planteamendua da, bizi da Eugeniorekin, eta beste senarraren ezkontzako oietuak edo gauza baditu eskunarruak, txistera, eta beste gauza batzuk. Maila, hori normalagoa da, zer eman izan zuen Eugenio horrekin, eta Eugenio horrek nondinora onartu zuen, zein zen bakoitzaren autonomia, eta hor bagoaz, baita ere emakumearen erretratoa ikusten, ez da? Erretratoa gerra ondoan galdu egiten zaigu. Dakigun bakarra da, beste emakume horiek, agurtzanek, eta zerak, zaite etorten izena, kaltzadak, eta emakume honen oroimena gorde zutenek nola ikusten zuten txikitan, hemen bizi izaten, bere txaletean, txaleta esaten zioten hemen, eta etortzen zitzaizkio narriak botatzerat txaletari olgetan ibiltearren emakume horiek ezagutu zuten, eta hori esker badakigu pasioan ibilten zela berabakarrik, edo behar badan mentzurekin, atzobaltza, alargundua eta guzti hori orduan emakumearen ibilbide osoa egin dugu. Gutuna falta dira, baina badago hor, ez dakit azalduan, bigarren senarraren misterioa ere. Agian jakingo zuten mito bat zela lehenengoa, donartuko zion. Onartuko zion? Bai, edo armarioan eskutatuta zeuzkan, edo etxe bitan, beste etxe batera joan ziren bizi izatera. Emakumeak izan zuen adorea bigarren ez ezkontzeko. Liburu irakurrita gero, ze jaso duzu eta zerekin geratuko zara? Bueno, batetik, beste behin, eta beste behin, emakumeari buruzko liburu bat da, Nikole izena duen emakume bati buruzko liburu bat, baina ez daukagu zuzenean emakume horren ahotsa, ez? Hau konstante bat da,
historian, ez? Eta bai literaturaren historian ere bai. Orduan batetik hori dala, alde mingotsa edo, esan dezagun hor. Bestetik, geratzen naiz, hortak egin duen ariketa literarioarekin, gozatu dudalako erabat, eta Sabino Arana azken finean hor dagoena Sabino Arana da, ez? Figura historiko, mitologiko, mitiko hau, eta material horrekin zer egin duen izugarri gustatu zait, esan nahi dut gozatu egin dut, eta ez nuen uste, gozatuko nuenik abuela da. Eta figura historiko horren beste alde bat ezagutu dut. Oso interesgarria egin zaidana. Eta egia esan, Sabino Arana eta bera nahia ere azebikotea. Irudimentxoak erabat, eta kontuan izan da, 37 urteekin hiltzela, ez dakit, gehiago bizi izan baliz, ez dakit zer egingo duzun.